Ongietorri, On Manuel Antonio Antia literatura sarien banaketara. Egia esan postekoa da eta benetan postekoa da, urtero jasotzen diren ipuin, kontakizun, amets eta istorioak sortzeaz gain, halako ekitaldi baten bitartez plazaratzea. Horretarako gaur, hemen, irabazleen lanak entzuteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Haurren kategoria, 12 urtetik beherakoak. Aurrak hortza dute? Prest? Beti esan izan da. Munduko gauzik politenak umeak dira. Hoi esaten da gure txian. Eta zuek denak, aurrak, zoriondu nahi zaituztegu egin dezuen lanagatik. Saiatzeagatik, hitzekin jolasteagatik, eta nagusi edo zaharrei irakasten diguzuen guztiagatik. Lazkao txiki bertsolariaz, Andoni Egainak abestuzun bezala, nik aurrei eskainiko izuet. Hainbat herritan, ume txiki bat, hurbiltzen zitzaizunean, bere neurrian jartzen zenekin, eramaitako xumian, txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean, ta handiago bilakatuko zera etorkizunean, zuen txikitasunean. Duela urte asko, Kurnealandiako erreinuan, Kurnea 15. erregea bizi zen. Kurnea erreinuko gaztelu handienean eta altuenean bizi zen, eta munduko bizitza onena zuen. Gaztelu guztia berarentzat zen, nahi zuen janaria ekartzen zioten, pozpozik bizi zen, diru mordoa eredatu zuen, erreinu guztiaren laguna zen, nahi zuen guztia zeukan eta eskuzabala eta txegina eta maitagarria zen. Erregeak zerbitzari asko zituen, eta haietatik onena Benelli zen. Benelli bere lagun onena zen, egunero elkarrekin jolasten zuten. Xakera, dametara, eskobara, burrora eta trukoak egitera barajarekin. Oso ondo pasatzen zuten. Erreinu guztia erregea miresten zuten. Pertsona atsegina eskuzabala, alaia, maitagarria, langila, babesla eta laguntzailea zelako. Bakarrik pertsona bat zegoen erreinu osoan erregea gorrotu zuena. Analina zerbitzaria. Analina oso zorrotza zen iritsurarekin eta jarrerarekin, baina erregea ez. Orduan, bilera guztietan, Analinak hitz egitean, errege, jantzi hau oso ondo geratuko zaizu zure ama ospitalean bisitatzeko. Analina, ez da ideia ona, jantzi hori oso itxusia da. Ez dut inoiz jantziko, eta gainera hau eramatea pentsatu nuen. 1000 aldiz politagoa da, esan zuen Kurneak modu txarrean. Eta beste hau, gehiago gustatuko zaizula uste dut, jarraitu zuen Analinak. Analina, brometan alzaude? Hori oraindik itxusiagoa da. Hau eramango dut, erantzun zion zakar erregeak. Horregatik, Analina modu eta gauza askorekin saiatu zen erregea hiltzen, Benelli izateko erregea. Mahai azpian bomba bat jartzen eta erregea bazkaltzera zijoanean bomba lertzeko, oe azpian lo egin bitartean espata bihotzetik sartzeko, eta bar. Baina erregea hiltzeko modu guztiak Benellik eragotzi zituen. Erregeak Analina gorrotu zuela jakin gabe zegoen oraindik, tonto xamarra zelako. Analinak hala ere pozik zegoen, erregea ez jakitagatik, horrela aukera gehiago zituen erregea hiltzeko. Egun batean, Kurnea erregea oraindik Analinak gorrotu zuela jakin gabe, Benelli bideia bat egiteko talde batean sartu zuen, Pariseko ogia ekartzeko. Benellik ez zuen erregearen albotik urruti joan nahi, bazekilako Analinak Kurnea erregea hiltzea saiatuko zelako. Baina erregeak Benelliri joateko agindu zion. Benellik ez bazuen bere laguna hiltzea nahi, erreinuan geratu behar zen, baina geratzen bazen laguna galduko zuen. Hurrengo egunean, bidaiaren eguna, Benelli gaixoarena egin zen. Pikorrak marraztu zituen eta sukarra zuela itxura egin zuen. Kurnea, tonto xamarra izanik, sinestu egin zuen.
Beneli ohean zegoen eta erregea bere ondoan, baina bera laguntzeko. Beneli oso pozik zegoen erreinuan geratu zelako, baina botikan maiz hartu zuelako beneran gaixotu zen. Eta orduan bai geratu behar izan zela ohean. Ezen hartutako botikaren gatik jarri gaixo, baizik eta Analinak botikan droga bat sartu zuelako. Eta gaixotasun txar bat hartu zuen, hemenolina izenekoa, eta Beneliri negela atera zitzaion. Analinak orduan aprobetxatu zuen kurnea hitzeko. Txupatxups pozoitu bat eman zion. Erregeak oso konten hartu zuen. Beneliren aurrean jatea pentsatu zuen, baina Benelik pozoia zuela jakinda korrika oharekin kendu zion. Beneli ez zen hil, hemenolinaren zati ona, pozoia eragoztea zelako. Baina gero, Analinak bazkarian jarri zuen pozoia, horrek bai erregea hil zuen. Baina erregeak esandako azken hitzak hauek izan ziren. Beneli, zu izango zara erregea, eta Analina hila izango da. Hau eta gero 5 urtez, Kurnealandia erreinua tristea izan zen, baina hala ere Benelik kurnearen arima sentitzen zuen. Analina hil egin zuten. Benelik ere bere arima txarra sentitzen zuen. Tristurazko 5 urteak igaro ondoren, Kurnealandiako bizitza pixka bat normalagoa eta laiagoa izatera iritsi zen, baina ez leno bezalakoa. Josune dut izena eta 10 urte ditut. 4 urtetik bizi izan naiz zarerako pisu batean. Duela gutxi pasatakoa kontatuko dizuet. Oso urduri nengoen, banekin laizter etxe batera nindola nire guraso berriekin, harrerakoak. 2008ko ekainaren 7. Noiz noa etxe berrira, galdetu nuen. Maider? Zer? Noiz noa? Lasai, 12 goaz, esan zidan Maiderrek. Eta lotara, goizeko 7 dira. Zergatik ez nago nire benetako familia lotara? Kotxea hartu eta etxe berrira abiatu nintzen. Etxe eder bat topatu nuen, hori zen nire etxea. Handia eta 4 pisukoa. Kotxetik jaitsi nintzen, aurrean nituen nire guraso berriak. Nire harrerako ama Kalazne izena zuen, eta aitak Imanol. Nire gela handia zen, ohe bat nuen, eta armairu bat eta kaxoi bat nire gauza gordetzeko. Geroago mugikor bat opaitu zidaten jabero batekin. Giltzatakoak bihotz gorri bat zuen. Bazen behin, ilargi izena zuen 10 urteko neska bat. Asko gustatzen zitzaion asmatzaile izatea, baina horretarako leku berezi bat eduki beharra zeukan lehenik. Ama, pasaizo bat egin dezaket gela bat sortzeko? Galdetu zion amari, pertsonaren ahotsa jarriz. Ongi da, baina kontu zibili, bai? Erantzun zion amak eirebarre eginez. Ados, ama, ilargi pasaizo sekretua egiten hasi zen, kuadro baten atzean, alegia, zulo bat. Handik 3 egunera, ama, bukatu dut. Bai, ikustezaket? Noski, ama. Ilargik 7 batekin estali zizkion begiak amari eta iritsi zenean zapiak kendu zion. Hauxe da, ama. Alala, nola egin duzu guztia 3 egunetan? Nik horrela egiten dut lan. Horrela jarritzen baduzu, benetako asmatzailea izango zara. Benetan, orain lan egitera. Ordenagailua eta beste gauza batzuk jaitsiko ditut ikertzeko. Lanean aritu ziren egun osoan ilargi eta ama eta konturatu ziren oso ongi konpontzen zirela, baina ilargik norbaiten falta somatzen zuen. Ama, pena da eta ez dagoela, ez da? Egia da, hain ondo pasa dugu eta hainbeste gauza egin ditugu ez naizela berataz gogoratu.
Barkatu ama, nire bizitza guztia gezurra izan delako, barkatu. Badakit Tokio nagoela pentsatzen duzula. Badakit Tokiora unibertsitateko ikasketak amaitzera nindoala esan nizula. Dena gezurra da, ez da unibertsitateko bekarik existitzen. Dena nik asmatutako bizitza bat izan da. Agian zuri minez egiteko, edota neure buruari ere ez niolako aitortu nahi iparra galdu eta ondora nindoala. Ez nuen uhartu nahi nire bizi hankazgora zegoela, baina gauzak okerrera doaz. Jada ez dakit nola heldu naizen honaino. Tunelaren amaierara begiratzen dut eta ez dago argirik. Dena beltza da, itotzen ari naiz, ezin dut gehiago ama. Barne korapilo askatu beharra dut, egia esan behar dizut. Gau osoan zehar gelan eduki dudan lasaitasun eta isiltasun atsegina moztu du iratzargailuak. Indarrik edukiko ez banu bezalaxe esnatu naiz. Eguzkiaren lehen izpiak gela argiztatzeko ditudan gortina zaharkituak irekitzera altxan izenean nabaritu ditut. Mugimendu bakoitza egiteko, esfortzu bikoitza egiten ari naizela esango nuke. Ez dut bat ere gogorik, bar gauean eserlekoan utzi nuen uniforme itxusi hura jantzteko. Nire barneko marmarrak alde batera utziz, uniformea jantzi, ohea egin eta beko pixura jeitsi naiz. Gabotz hartan, Howard Garamendik euriaren soinua besterik ez zuen kide, eta irratian entzun zuenaren arabera, egun batzuetan ez zuen gainetik kenduko. Soinua oso oztena zen arren, ez zuen gizona murgilduta zegoen ametsakon hartatik ateratzea lortu. Izan ere, boiseko agertzain orok bezala, baserrian izan zuen lanegun gogorraren ostean, lasai asko lo egiten ari zen. Gela oso iluna zegoen eta hotz handiaren erruagatik lurrindua zegoen leihotik sartzen zen argi gutxiak ez zuen gauza asko ikusten uzten. Howard gizon altu eta argala zen, aurpegia bizarrez estalia zeukan, baina hau ezen oso luzea. Helduagoa emateko uzten zuen, baina alare gazte itxura zeukan. Lo egiteko galtzontzioa besterik ez ditun janzten, baina gau hartako hotz handiarekin ere, dena den ez zitzaion gaxotzea komeni. Baserrian lan asko baitzegoen, egunero goizean goiz altxatzen zen eta etxera geroz eta beranduago itzultzen zen. Bete esaten zuen, emazterik ez eduketzaren arrazoia baserria zela, baserriarekin ezkondua zegoela. Denda txiki bat bazan, dena zan txiki. Kontzeptuak erosteko, antxe beste inun baino hobeto. Artista alternatibo bati oparitzeko proiektu baten bila joan nintzan ni. Saltze alde zutemo kontzepturi. Kilo terdi kontzeptu nekezen ez bi. Badauzkati trauma gerra ondorengo familien amets gaiztoen zaku horretan. Menpekotasunen kaxandian, teknologia berriak aurriritzi zarrak, lau sudur gorrik bederatzi ego 11 premia utxitako 101 bihotz. Surrealismoa fikziozko komedia zitala oiek egunkarian dituzu doainik. Ja, baina en plan, erronbo baten oi hartzuna, isiltasunaren sinergia, edo ezote daukazu, pintxo jator baten psikologia. Abakit, kafe utxa baino utxagoa, baldaukazu, kaferik gabeko kafe utxa. Eta jarriaztu utzutzik dagona baletik. Ez errere ez papel platan bilduta. Kontzeptuak, sinergiak, inspirazio iturriak, zulo beltz batean bilatuko nuke
agian hor izango jun serergiak pilaka. Jainkuan izenian eraman ezazu favorez ez zertxore ez papel platan bilduta. Lur madarikatu honek ala bailko du. Ezerezari aurpegiratu nahi izan diodan arren, ospitaleko langile guztiak entzuteko moduan egin duz garrasi. Berriro begiratu dizut alabatxo, gertatzear dena ikusi nahi ez duten begi hauekin. Aldi berean, begiratu iztuna luzatu dizut, asko eta modu askotara bizi izan dugun onsoa da. Ene begi ximelduek ordea, ez dute oraindik zure begien esnatzerik ekarri. Hau bere herria da, ordea, Ines, guk oraindik etortzen jarraitzen dugun bitartean, bera txikitatikan lurrontan lekutu da. Saiatu zait azaltzen Jimena herrikidea eta solairuko erizain burua eskua ferekatzen didan bitartean. Aita hitz gutxikoa zen. Horregatik, erne aditzen genuenaren mintzoa. Esaldi laburrak zituen bereziki gogoko. Autoak independentzia ematen du. Familiak segurtasuna. Bakoitzak atera ditzala babak bere eltzetik. Halakoetan, ari begira geratzen zen gure ama, bizaian imintzio arraroa marrasten zitzaiolarik. Neke eta ernegazio mutuaren arteko sentsazioa adierazi nahi zuen gizara, baina artean mezua ezin dekodifikaturen bilen, ume egia izaki. Aita edonola, berbatiago agertzen zen tabernan edo frontoian. Alkolak lagunduko bide zion mingaina askatzen. Horretaz ere denborarekin jabetuko ginen nahi arrebok. Gurasoen jakituria eta algo guztiduntasuna pizkanaka deseraiki ahala. Urrengo urtera arte, hemen dibaguaz. Azken pieza batekin agurtuko zaitueu eta urrengo urtera arte. Mila esker. Berrikuntza integratzailea eta xede sortzailea da aldi berean.
Thank you.